paisaian mila zazpireun da irurogeita iruan jaiotako astronomo eta marinela. Venezuelaruntz abiatu zen Real Compañía Gipuzkoana de Caracaseko itxasontzi batean. Ontzia britainiarrek harrapatu egin zuten, eta aske geratu ondoren bere ikasketakin jarraitu zuen. Hainbat espedizioetan hartu zuen parte, Peru, Mexiko eta Estatu Batuetara. Amerikako zenbait hirien eta Karibeko uharteen kokapen geografiko zuzena finkatu zuen.